dugun ekimen hau. Ez da kasualitatea, rider modura ezagunagoak diren banatzailez hitz egitea gaurkoan. Dezentziaz eta duintasunaz, kalitatezko enpleguaz hitz egingo den egun honetan, batzuei gogorarazi behartzaie oraindik ere eredu horretatik oso urrun gaudela. Horregatik, bi argazki ekarri ditut gaur legebiltzar honetara, eta bi argazki hauek bi egoera erakusten dizkigute, bi irudi grafiko hain zuzen ere. Bi modu adierazteko prekarietateak hil egiten duela, eta adierazteko ere prekarietatea gure kaleetan bizikleta gainean ibiltzen dela. Son dos imágenes, y muchas veces se dice que dos imágenes valen más que mil palabras, y vienen a decir lo mismo, básicamente, que esto, todo esto, es fruto de la precariedad extrema, de la precariedad laboral, y que los riders tienen derechos laborales y necesitan derechos laborales dignos, que el empleo siempre y sin ninguna duda tiene que ser digno. Muturreko prekarietatearen isla dira riderrak, baina langileen borroka eredugarri baten adibide ere badira, eta horregatik lan dezentearen egunean ona ekarri nahi izan ditugu presente egoteko. Esan bezala, lan dezenteaz nahi bezain beste hitz egingo den egun honetaz, dezentziaz eta duintasunaz arituko gara, baina datuek kontrakoa adierazten digute. Kapitalismo basatiaren aroan, kalitatezko lanaren aldeko apologia egin daiteke eta egiten da, baina langileak eta langileen bizitzak zentroan jarriko dituzten neurri eta politika publikoen aldeko konpromisoaz hitz egiten hasi behar gara. Eta konpromiso hau gure egin ezean ezinezkoa izango da aurrera pausorik ematea. Horregatik iruditzen zaigu gobernu honek eta gurean diharduten instituzioek plataforma digitalen baitan lan egiten duten banatzaileen lan eskubideak bermatu eta egikaritzeko konpromiso irmoa hartu behar dutela gaurkoan ere. Beraz, gaurko ekimenaren helburua garbia da. Riderren lan eskubideak bermatzeko konpromezu irmoa bere egitea gobernu honek, beharrezkoak diren tresna eta neurri guztiak aplikatuz. Eta riderrak kalean ikusten ditugu egunero, edozein ordutan, edozein txokotan, momentuak eta egoerak ez du axola, normalean bizikleta gainean ikusten ditugu, baina gaur egun ere patin baten gainean ikusi ditzakegu. Pandemian ere lan eta lan ibili dira, eta 50 sententzia inguru eman behar izan dira Estatu Espainiar guztian legea aldatzeko. Lan harreman zuzenaren alde ebatzi diren sententziak. 2020ko irailaren 23an, Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzitakoak jurisprudentzia ezarri zuen. Eta hori oinarri hartuta, eztabaida ezina da autonomo faltsu modura lanean ibili diren orain arteko rider guzti hauek eta Glovo bezalako enpresek soldatapeko langiletzat hartu behar izango dituztena. Eta hau behintzat gaur egun exigigarria suertatzen da. Horregatik diogu legea aldatu dela, eta lortu dela, hein handi batean, behintzat segurtasun juridikoaren izenean, autonomo faltsuen figura ez betikotzea. Eta besteren kontura lan egiten duten langile ez aritzea behingoz. Baina aplikatzen hasia den lege hau ez da nahikoa langileen eskubideak bermatzeko. Eta hori badakigu hala dela. Pauso gehiago behar dira langile hauen eskubide laboralen babesa gauzatzeko. Eta hori ere esan behar da. Ikusi dugu banaketa enpresa askoren helburua bat eta bakarra izan dela. Lege aldatzen dela eta ezin dutela lehen zuten eredu esplotatzailearekin jarraitu, erraza egintzaile hauei ere. Legea saihesteko edozer gauza egitera dedikatu direlako azken hilabete eta asteetan. Banatzaile hauen kontratazioa ekidin nahian adibidez Glovo bezalako enpresak. Baina gainera, kontuan izan behar dugu, ertz askoko gai bat dela edo errealitate bat dela gaurkoan ekarri dugun hau. Eta iruditzen zait, plataforma digitaletan banatzaile modura lan egiten duten langileen eskubideen urraketa sistematikoa, hain justu, plataforma digital hauen atzean dauden enpresek bultzatzen duten eredu ekonomikoaren isla dela. Hitz egiten da, eta izugarri gainera, enpresa hauen sorreraren atzean dauden enpresariez. Ekintzaile deitzen zaie, eta iruditzen zaie gehiegitz egiten dela ekintzaietzaz azken aldian. Eta hasi beharko garela ere, gauza guzti hauek ekintzaietzak atzean dituen gauzatxo guzti horiez izketan.
Y es que aquí tenemos un problema y es que no se puede emprender para implantar condiciones nefastas. Realmente creo que deberíamos hacer hincapié en esto y empezar a hablar de ello. No se puede emprender de cualquier forma. Si tu idea se basa en la explotación de las trabajadoras de la empresa que te quieres montar, esa idea no nos vale. No podemos seguir hablando de emprendedores que se han financiado y han reinventado el mercado si lo que plantean consiste en reproducir el capitalismo salvaje y la explotación para el beneficio personal, pero con palabras en inglés como startup o algunas cuantas más. Y el problema sabemos cuál es, que de alguna manera esa explotación está legitimada, arraigada y muchísimas veces asumida en todos nuestros espacios. Eta esango nuke Raiderrek euren eskubide laboralen eta euren bizitzen aldeko defentsa sutsu eta irmoan esplotazio modu berrien berri eman digutela. Errealitate azkar eraldatzen den honetan, egunetik egunera zerbait berria asmatzen eta ezartzen den momentu honetan, banatzaileek izugarrizko duintasuna erakutsi digute. Euren borroka guzti honetan eta horren kontsekuentzia da, adibidez, mai gainean dauden aurrera pausoak. Sindikatu eta Riders por Derechos bezalako elkartei esker beste behin erakutsi dute langileen antolakuntza ezinbestekoa dela eta posible direla aurrera pausoak. Baina borroka hau ez dela amaitu. Eta noski, banaketa enpresez ari garenean kontsumo eredu oso bati egin behar zaio referentzia. Eta hau gaurko gai zehatza ez baldin bada ere lotura zuzena duen kontua da. Etxeko berotasunean eta sofan botata nahi duguna jateko aukera dugula esan digute eta sinestarazten saiatu dira. Badirudi timbreajo eta motxila karakteristiko horrekin zure kapritxoa asetzeko atean zain dagoen langilearen lan baldintzez inork ez duela hitz egin nahi. Orain gainera merkatu berri bat sortzen ari da, janari banatzaileena. Hauek supermerkatuetatik haratago doazen ideia bati erantzuten die, eta almazen edo lokal konkretu batzuetatik lortzen dute janari hori etxeetara bideratu alizateko. Eta orain gutxi ez dakindon, baina irakurtzen nuen artikulu batean, banatzaiek salatzen zuten ez zutela leku fisikorik komunera joan alizateko lanean pasako zituzten ordu guzti horietan. Ez zutela banku bat bertan deskantzatzeko, egon alizateko, janari hori itxaroten, pakete horiek itxaroten ari ziren bitartean. Edo ez zutela lekurik mobil bat kargatzeko, mobila denean beraien oinarrizko tresna lana egin alizateko. Eta ez dago mundu honetan inor, hau esplotazioa dela ukatuko duenik, eta ukatzen duena edo esplotatzailea da edo konplizea da. Aukera izateak ez du esan nahi eskubidea duzunik eta momentuko errealitatea hau izateak ez du esan nahi alternatibarik ez dagoenik. Horregatik, gaur ere balioan jarri nahiko nuke Botxo Ridersek Bilbon egiten duen lana edo Eraman kooperatibak ere Gasteizen egiten duen lana. Alternatiben eraikuntzan sakontzen dutelako eta banatzaile lana duina izatea bermatzeko medioak ezartzen ari direlako. Langileen lan baldintza duinekin eta bertako komertzioa bultzatuz eta auspotuz. Eta lehen ere esan dudan bezala, borroka hau ez da amaitu. Lege hau ez delako nahikoa. Izan ere, legea ez dutela beteko adierazi izan dute sektoreko enpresek behin eta berriz, eta horrek erakusten digu bestelako tresnak eta neurriak ezinbestean aplikatu behar direla. Prekarietateak mila ertz ditu, mila aurpegi eta mila bizipen, mila bider esan dugun bezala atrionetatik ere, eta Rider asko adibidez gazteak dira, oso sektore gaztetua da honako hau ere, eta hori ez da kasualitatea. Ezin dugu jarraitu langile prekarioz eta bizitza prekarioz osatutako jendartea sustatzen. Gobernu honek ere gelditzeko bete beharra du, frenatu eta enplegu duinen aldeko konpromiso irmoa bere gain hartuz mila ertz guzti hauetan dauden arrakalak frenatu eta behintzat duintasunez betetzeko. Hitzetatik haratago langile denen alde lan egiten ez bada, gobernuaren ekintza ez da guztiz dezentea izango. Eta horregatik, ekarri dugu gaurkoan guk proposamen hau. Esan behar da, erdibideko bat lortu dela gobernua sostengatzen duten alderdien eta Ezker Batua Podemosen artean, baina gu erdibidekotik kanpo geratu gara eta sinpleki ez dugulako ikusten hirugarren puntuan zehazten diren gauza batzuk. Hala ere, eskertu nahi dut edo, bueno, behintzat aukera izan dugu erdibideko hori negoziatzeko,
ikusi dugu gainera gainontzeko puntuetan bat egiten dugula, eta modu batean edo bestean gai honetan badagoela adostasunerako aukera bat, edo badaudela behintzet ideia komun batzuk konpartitzen ditugunak. Eta horregatik uste dut, nahiko dezentea dela lortu den erdibidekoa, naiz eta guk adibidez hasiera batean jatorrizko proposamenean geneuzkan hainbat puntu ez diren jasotzen. Quiero explicar por qué nosotras no vamos a apoyar esta transacción. Nosotras no podemos apoyarla porque se hace referencia a la mesa de diálogo social y además se quiere decir que la ley se crea gracias a la mesa de diálogo social. Y no se puede entender esta ley sin las conversaciones y las reuniones previas con las plataformas o asociaciones de riders y otros sindicatos, por ejemplo. Igualmente, en esta mesa no están representadas todos los sindicatos y tampoco se sientan las plataformas de riders, los que justamente son los que más saben del tema, los que más sufren del tema y los que más tienen para aportar. Por ello, como comentaba ayer también, en el fondo de la cuestión podemos estar de acuerdo, porque sí que lo estamos, pero la ley obedece tanto a la mesa de diálogo social como a otras muchísimas cuestiones. Para nosotras lo relevante es que se establezca la relación laboral entre las repartidoras y las empresas contratantes, lo que sí que se recoge en la ley, y esto es positivo, pero desde luego con esto no es suficiente, y esto lo dicen las asociaciones y los propios afectados, los riders, más de una vez, como nos han podido comentar. Si ponemos como referencia la mesa de diálogo social, quedan totalmente relegadas a este acuerdo otras peticiones y exigencias hechas por las propias trabajadoras. Y la mesa de diálogo social nos parece que no es la panacea. No se representan la inmensa mayoría de peticiones e intereses de los riders. Poner como línea roja y desdibujar un acuerdo medianamente digno y abierto por querer hacer referencia a esto, para nosotras no es una opción. Me habéis tenido en vilo hasta el último momento. Creía de verdad que iba a conseguir mi primer acuerdo con el Gobierno. No ha podido ser. Aún y todo, creo que vamos a respaldar esta transacción en los otros puntos. Horregatik, bueno, puntuka bozkatzea eskatzen dugu, gainontzeko puntuekin ados gaudelako, eta batez ere balioan jartzen delako aurreko legegintzaldian ere legebiltzar honetatik adostua, aurrera pausoak ematen dituena, ez dena bakarri geratzen Espainiako legediaren inguruan, eta legebiltzar honetatik, baina zehazki Eusko Jaurlaritzatik badagoela zer egina eta zer esana adierazten digulako aurreko legegintzaldiko akordioak. Hala ere, iruditzen zait gaurkoan, bueno, debate garbi bat ekarri dugula, kalean dagoen eztabaida bat ekarri dugula, eta aukera daukagula gai honetan benetan aurrera pausoak eman ahal izateko akordio zabal batzuk behintzat mai gainean dauzkagulako. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Saez Egilaz anderea. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara pasatuz, Euskal Talde Popular, Ciudadanos taldearen ordezkaria.